gaurko emankizunean duela 20 urtetik Ipar Euskal Herriko plazak festagiroan, dantzan eta kantuan jarri izan dituen Space Mukaki taldea izango dugu hizpide. Orain dela urte batzuetatik, pixka bat plazetatik aldendu diren arren, berriz ere bueltan dira, hain zuzen ere uztaritzen izan genituen Hartzaro Festivalean, eta udaran ere eskainiko dituzte hainbat ikuskizun. Aitor Zabaleta gure lankidea, eurekin izan da. Arratsalde on deizuela guztioi eta gaurko emankizuna hemendik Bernat Etxepare lizeotik abiatuko dugu. Hain zuzen ere Xiaskak iragarri du datorren ikasturtetik aurrera sail profesionalean beste ikasketa berri batzuk eskainiko dituela. Orain arte bizituen 3. adarra zabalduko du, hain zuzen ere osasungintzaren arlokoa, xehetasun guztiak Maili Oliden gure lankideak eskainiko dizkigu. Hau guztia esan da, has dezagun gaurko iparraldearen orena. Herriko bozken harira Ipar Euskal Herriko Lab sindikatuak, Lapurdi, Baxi Nafarroa eta Siberoko langileen lan baldintzak Ipar Euskal Herritik bertatik erabakitzea nahi du, eta herri ezberdinetako hautagaiei horretarako prestutasuna duten galdetuko die hemen erabaki dokumentua partekatuz. Baina ala ere, aitortu behar da ere bai instituzionalki urrats bat egin balin bada, sozialki ez dela egin. Gaur gure agenteak, funtzio publikoko langileak, kudeatuak dira pauetik oraindik, eta guk uste dugu, olako eskumen bat eta kudeaketa bat ere, Euskal Herritik egin behar dugula, zeren gure lujaldea kapaza delako olako kudeaketak egiteko, eta baita ere, beste kudeaketa modu bat egiteko, egiazki eta konkretuki langileen lan baldintzak hobetzeko. Erakundentzat, 3 eskari nagusi eskatzen ditu sindikatu abertzaleak, behatoki sozioekonomiko bat langile publikoen kudeaketa zentroa eta enpresa txikietan hitzarmenak adosteko herriarteko batzordea. Xiaskak Baionako Bernat Etxepare lizeoko lanbide heziketarako sail berria aurkeztu du astelehenean. Emekazetate eta merkataritza sailak ideki ondotik 2026ko ikasturtean, harta saila idekiko du. Formakuntza honen bidez, ideia da formatzea 3 urtez profesional euskaldunak lehen haurtzaroa eta pertsonazko harta zerbitzuak eskainiko dituzten arloko profesionalak. Proiektu hau lujaldean identifikatu diren beharren ondorioa da, Xiaska eragile sozial eta ekonomikoekin bildu da, besteak beste zaharretxeekin, CCAS-ekin eta urtzaindegiekin eta guztiek berritsi dute, eskasia bat identifikatu ondotik, sail honekin etorkizunerako lan aukerak segurtatuak direla. Egiazko diagnostiko bat eraman dugu lujalde osoan eta ohartu gira beharrak handiak zirela. Beharrak dira orokorrean arlo horietan profesionalak eskaz direlako, baina eskaz dira bereziki ere euskaldun profesionalak. Eta gu gure murgiltze sistemaren bidez euskaldun profesionalak formatuko ditugu. Gure herriko etxean, harta edo gunean 150 langile ditugu eta gutxi gora bera 180ak merezi luke olako formakuntza batetik pasatzea. Adintxikekoen zat adibidez aurrikusten da bierena euskaldundu behar dela eta gero adinekoekiko badugu gutxi gora bera langilearen 120 gutxi gora bera euskaldun izan beharra. Momentuz, 110 dugu bakarrik, beraz tasa hori igo behar dugu eta langile euskaldun kopurua igo ere. Lehen promozioan 15 bat ikasle aurre ikusten dira, Hendaiako herriko etxearekin jada hitzarmena egin dute eta arekin batera beste egitura publiko, pribatu eta 20 bat haurtzaindegi ere prest dira praktikak eskaintzeko. Egiten duzte horotarat 22 aste ikastaro, 3 urtez, beraz ikastaroak toki biziki garrantzitsua du ikaslearen formakuntzan, eta beraz eragile guzi horiek engaiatu dira ikasleak hartzen ajera ikasle egitea ikastaroentzat eta baita ere gurekin proiektuak eramatea. Formakuntza profesionala Baionako lizioan eskainiko da soilik, sail profesional guztiak leku berean biltzeak kohesioa eta kalitatea bermatzen baitu. Aldi berean espazioen egokitzapenari pentsatzen ari dira formakuntza teknikoak baldintza egokietan lantzeko. Gia behar da, memento untan, ikusten duzu emezela kanpoan hemen badira etxola batzu, Donapaleukoa zabaltzean harintzen da. Beraz, egia da, normalki gela batzu hemen libratuko dila eta biztanda erabiliko ditugula, baina alere gune bereziak eskatze dituzte, espazio bereziak eta beraz asmoa dugu eraikin bat egiteko hemen ere.
Sail berri hau lizioaren profesionalizate prozesuan urrats bat da, pixkanaka lanbide heziketan eskaintza zabaltzea dutelako helburu. Uste dugu sehaskak ere bokazioa duela ikasle guziendako formakuntzak proposatzeko. Historikoki formakuntza orokorrak proposatu ditugu. Orai uste dugu badugula heldutasuna eta gainera behar diren kopuruak sail profesionalak zabaltzeko. Eta onduko urtetan nahi genuke ere ekoizpenaren inguruan, etxegintzan edo laborantzan edo gauzak proposatu. Beraz hori ere ari gira lantzen eta segituko dugu lantzen eta ea ondotik ere berri onak ditugun. Espeiz Mukakik 20 urte beteko ditu aurten. Garaian Euskal Herriko herrietan barna arrakasta lortu zuen taldeak, eta sekula erabat geratu ez badira ere azken urteetan gutxiago ikusteko paradai izan dugu. Berriki, Hartzaro Festibalean agertu ziren uztaritzen. Ibilbide luze bat, orai 20 urte. Joanen urtean ibili ginen Bilbon, Altxapogoeko konpartxarekin, lagunak ditugu, eta haiek 20 urte ospatzen zituzten, eta hasiera kondatzen, eta gu 19 urte egin dituen. Eta orduan aurten pixka bat data gehiago ingo ditugu, eta saiatuko gira lujaldean ere toki ezberdinetan ibiltzea. Ez aurrako bira handi bat izanen, baina pentsatzen dut data batzu izanen direla, eta lehena uztaritzen. Pixka bat izan zen hasieran joko bat edo desafio bat hemen, saran izan zen gaztetxaren kontzertu bat, urte muga ospatzen zuten, BKBO, Tropa Kung Fu, Clawfingerrekin, eta orduan talean arteko materiala aldeketa horretan, ziren animazio batzu, orduan hor sortu ginoen gauza bat edo bi pixka bat hori osatzeko. Eta jendeak gustuko haukoan zuen, eta hortik joan ginen Zaldibajera, eta Zaldibajetik segurara, eta seguratik eta orduan hasinen antolatzen, kontzientzia hartzen, eta pixka bat gure lana pixka txakontzen. Eta aski fitegu hartu ginen ere bai, gu heltzerakoan gure eskuzela, besta, edo gure eskuzela plaza, eta orduan euskara, kantua, dantza, bertsolaritza, hori guzia sartzen algenituela toki askotan eta toki berri batzutan. Eta orduan hor hasi ginen buru belarri. Euskara, kantua, dantza, plazetara eramaten, elementu tradizionalak eta berriagoak uztartuz. Hartzen baduzu dantza tradizionala bere kode guziekin, makiltiki adibidez, param, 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 param. Hori goizko bitan edo gau erditan, jendeak atsemango du ez duela bat egiten. Justu musika latzagatik, xari, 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 xari. Bikaina da dantza. Dantza ez dugu unkitu, dantza da errikoia, da justu musika. Edo batzutan dantza txiki muskalatu, eta orduan joko hortan ibili ginen, eta bereziki garaiko rock musikarekin, entzuten ginen asko Negu Gorriak, Jose Ripiau, La Poia, horako musikak hartu eta sartu beste giro batean eta nasketa batean. Orain gazte batzuek ere batu dira taldera, belaunaldi berriek ere hainbat gauza ekartzen bai dituzte. Humorea eta baita ere freskotasun pixka bat, eta belaunaldien trukaketa, beti aberasgarri da. Eta egin nahi data batzuk gure seme alabekin ere bai, eta hori niteke pixkatu ondorengoa prestatzea berdin. Baina gazteenek bakarrik ez, beraiek ere oraindik plazer hartzen jarraitzen dute egiten dutenarekin. Plazera, animalekoa eta hortarako gira, justuki badelako gehi urte hola seginela, eta sutik sortu zen Espeiz Mukakitik, eta musikariok egan ginoen goazen eszenara egitera beste proiektu bat. Eta beti segitu dugu, gero elkarrekin noiztenka egiten genituen hola ateralditxo batzuk, eta hor gehi urte egiten baitu ere, badu gauza berezi bat, eta plazera elgarrekin atxematea, zinez. Gu musikari gisa ere hortan girelako eta gure talde desberdinetan ere berriz plazen biziaraztea eta jendea elkartzea pixka bat gune horietan, euskaraz trukatzeko, euskaraz bizitzeko, euskal kultura biziarazteko ere bai.
eta hortarako Space Mukaki olako gauza batentzat bikaina da, zenta jendea ekartzen dugu izan da inpoteo batekin edo hori, baina plaza dira, eta guk hori maite dugu justuki jendea elkarrekin atxematea, eta hori dena besta eta beste partekatzea elkarrekin bai. Space Mukaki berriz ere udaran plazaratuko da, baina oraindik ez dugu data eta lekua aurreratzerik, eta beraz, ikusentzuleok beraien irudi eder hauekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!